Noemi Santisteban Etxabe naiz, dantzertiko zuzendaria, eta ere musika eta kantu irakaslea hemen dantzertin. Euskadiko goi mailako eskola da, arte dramatiko eta dantzakoa. Hemen 2 gradu desberdinak ematen dira, dantzakoa eta arte dramatikokoa, eta biak dira unibertsitate beste dozen graduren baliokideak. Kasi eguneri dagokionez guk espero duguna da lankidetzan aritzea, batez ere ikerketaren esparruan, bai irakasleentzat aukera badago, baina bereziki gradu amaierako lana egiten duten ikasleentzat. Euskadiko kultur eta sormen sektorikiko kolaborazioak bultzatzea oso interesgarria izango litzateke. Interesgarriena da kontaktuan jartzea enpresaren mundua, hezkuntzaren mundua eta kulturaren mundua.